zu udazken negu eta udaberri, ibiltzen zara, zure furgonetan. Bai, Bueno, beti. furgoneta. Autokarabana. Autokarabana. Bai, bueno, berriz da. Hau udan izan da lan estrenue. Baina, apurtu bina. Oh, Martxak. 30 urte dekoz, ai. Claro, Doli deko izena, Miss Doli. Niretzat Andra Nagusi baten modukoa da. Eta gizajo apurtu nina, zera martxak. 30 urte ditu, baina zuk pixa berritu duzu, atondu duzu. Bai, barrutik, gehien bat. Hori tailerrera eroan ez dakiz zer, baina, bueno, claro, 30 urte dekoz. Ez que 30 urte asko edo gutxi dira. Gure kasuan gutxi. Claro. Guretzat, ez da gehiagi. 30 urte zer daba. Esan du, 30 urte dituela eta beretzat bere autokarabana dila Andrazar batzuk modukoa. Ez diote zer esan, baina pisan mina ino. Ai, ene. Eta, zer da, zure bizilekua, osea? Hori izan ideia, berez. Bartzelona eta Gallarta tartien honaz bizitzen, da pentsatzen eban. Ez dakin nun bizi, hemen amuman eta aman etxien nau, gero Saban eta ez dakin nun etxien, da zein da nire lekue. Ni nongoa naiz. Bai, orduan Doli erosin eban. Listo, holan... Hogei urte beten ebazan, eta nik esan eban hori zala nire krisise. 20 urteko krisise. Azkar hasi zara krisiekin. 20 urteko planeta utakoa, kontuz. Bai. Eukitza, krisise... Nik ere 20 urterekin, 20 urteko krisiarekin izan nuen. Ostra, igual autokarabana behar dut, eta gero egin nuen gau pasan, eta ja... Eta ja, listo. Ni udan gaude, baren udan gaude. Eta udako abestia gustatzen zaizkizu. Zein esango zenuke dela zure udako abestia? Aurtongoa. Bai, gustatzen zaizuna. Aurtongo, osea, Bizitzan. Bizitzan, bai. Ai, ene. Edo aurtengoa arrezo bat. Ez que aurtongoa nire izen zan nik eitie. Nienaz, bote zan, nire musiki ez da udako zera bat. Ez zara jorzidean. Ez, baina ni pentsen eban, saiatuko naz. Agertu nintzen estudiozora Blanco Palamera gaztizela Galiziako bi mutil, holan elektroniko hau egiten da bena geusek. Eta orduan promozioa, holan planietan hau nintzen izan eban, la canción del verano, izan zan nire lema, eta listo. Ni pentsen nik izaten bagot, bestiek izango gabe. Claro. Funtziono bindeu, holan, gitxi gora bera. Ba, bueno, Hori da gutzako. nik esangot, korrek el rayo no te parta da niretzete udako zeta. Kurrikulumean jartzeko, oza, ja badauka. Bai, hori da. Corre que el rayo te parta. No te parta. No te parta. Claro. Gaur kantateko aproposada. Gaur kantatzeko oso... Euskal Herriko udako abestia. Hori da. Hala ere, Anabel Linekin egin duzu kolaboa. Bai, hori be, bai. Ramen del Sonorama. Bai, hori bai, bada udako abestiz egizago nik uste ezta. Hori izan da. Bai, bada. Bueno, festival garaietako zera bada, Sonorama Riberari egindako zera bata, eta, bueno, nire gombiatu iztien kantetan, eta lehenengo izaldi zen esaten deu, nos conocimos criticando a Sidonita, nire Sidoni esko guztetu daiat. Oh, nire bai. Orduan, claro, ni pentsen deman, bueno, nik hori ez dut esango, baina esaten dugu ez dakiz zer del puto reggaetan zen deman, vale, hori bai izango, vale.